Txikitako lagunak dira Mikel Etxeberria eta Asier Elortza Bergararrak. Eskolan elkarrekin ibilitzakuak, kuadrilla berian kalian, eta musikarduan be elkarrekin hasitzakuak. Oindala 30 bat urte, Fucking Go taldian jarduna bien elkarrekin, bakoitzak bere bidea hartu hauen ondoren. La Parranda Mexicana eta Belzebluz taldietan jardun hauen bestiak beste Elortzak, eta gertokietatik pixka bat aldendu zen Etxeberria. 2014an musika bidean berriz elkarrekin topoein eta ala sortu habien Diabluz eta Blucifer formazioa. Mendi puntatik Cristo erruki, Cristo erruki zaitxiz. Mikel Etxeberria da Diabluz eta Asier Elortza Blucifer. Bixo maitu dozue blusa eta bakotxa zuen aldetik zebitzien, kantuak sortzen, dalako baten, okerrezman abile kuadrillako afari erospakizun baten, zen zabie, bueno, zeatik ez, elkartu. Alaxe, hasi zen? Alaxe, hasi zen, bai. Hasieran, gaztetan, hor 16-18 urte tarte horretan, bai elkartu ginala heavy metal haitzen ginoan talde batian eta, baina gero ja urte askotan bakoitza bere bidi hartuta, eta holako ospakizun batian lagun baten eskontzan, gero aurrerago ikusiko dan bezala influentzia eduki da gure taldian gainera. Londresen gendela, bera Londresen bizi da, disko batzuk behiratzen kandemen eta konturatu ginean, bata bestiak imerbain barik, musika berdinera bideratu ginela, ez? Blues akustikora eta talde o musikari berdinak entzutzen ginu zela. Eta Miguel, arrezkero, hainbat kontzertu eta 2 disko dagoeneko. 2 disko. Bai, lehenengoan, Discover izenekoa, egin ginoan klasikoen berzio batzu, gure era moldatu ginoala, eta, pozik geratu ginen. Eta bigarrena mentxe, Hortxe da, bai, bigarrena. Jaio berrixa, Bai, labetik eta berri. Eta hau zeuenera, ekarritxa oso zeuenera gainera. Bai, hau guk azkenean gure instrumentazioa gaitxek eta gure musika ulertzeko moduagatik estilotxo bat sortu dugu, ez? Bai, bi gitarra harmonika soinu horrekin alde batetik, eta beste alde batetik dobrua eta trompeta erabiltzen dugulako, sordinekin eta, orduan ja nahiko soinu berezitxan lortzen dugu, ez? Orduan nahi izan du, euskerako gure oinarri sustrai horrek gurera ekarri, ez? Orduan gure urdina da hitz-joku bat, esateko gure bluesa, ez? Tradizioko kanta batzuk hartu ditugu, guregan influentzia eduki debenak, eta beraien letra erabiliz, ekarri ditugu gure blues hainbeste maitxe dugun blues ontara, ez? Akustiko ontara. Eta gehien bat izan da, konturatu ginelako letra asko, euskal kulturako letra asko blues kutsua daukela, ez? Oso malenkolina puntua dauke eta oso tristia dira letra batzuk eta. Triste bizi naiz eta hilko banintzo be. Triste bizi naiz eta bai hilko banintzo be. Asierrek gustatekako erronka botatzia, eta botasozan klizon erronka bat. Abestuko zinuan abesti hori! Eta... Hori berixe da. Bai?
disko honetan Mikelek lehenengo aldiz abesten dago kantu bat, bera normalian harmonikakin da gitarrakin ibiltzen da, baina hartu zeban reto hori eta taka, hortxe dago diskuan bai bere ahotsa eta... Eta posten naiz, jadi botatzia erronka horrek. Zelan tolatzen zari, bestela, Mikel, erronkia bototzu berak zuri, baina zupe seguru, batero beste botatzezula. Ibiltzen gaur asko brainstorminga egiten, eta horreko gauzak egitetan die, bai. Ba oso kompatiblea horretan. Sortzen ditu askotan igual niri ideia bat sortzen jat, eta pentsatzen dut hor buruan, hau eta bestia botatzen dotzat berai, eta bueltatzen doz hobetuta. Sortzen da beste zerbaitzekin, hau okurridu jat, eta beste melodia honekin bestia, eta nire eskatu okurridu, baina ideia hona da. Eta alderantziz bebai, ez? Berak sortzen dituan melodiako gauzei, nik sartuko notzake hau. Bikote bat izan bida moruan bat abestien osagarri orduan. Holaxe ba. Londreseraino, fanzitzien ediz bideoklipa grabetan, ero Londresetik etorri izan bideokliparen zati bat grabatuta, hori politxa da? Txe dago trukua, bai. Eskerrak lagunei, ez? Hemen lotzen da Londreseko eskontza hortako personai hori, oso laguna da, fucking boteko partaide be bai, garai hartakoa, han bizi da. Eta orduan, bideoklip bat eitzeko asmoa etorri jaku gogua, eta esan ginoan, hau gure lagun potiri esango dut zau aber bera parte hartzeko gogo daukan, eta arek, zoratzen esan zozkun. Grabauko Londresen gure partia, berak historia bat kontatzen dago, musika jartzen dut zau historia horrek. Orduan bi zatitxan dago. Bera grabatzen dagoan historia guk hemen musika gure imaginekin, eta gero montaketa bat inda. Eta gare oso pozik, oso bideo politxe erten da. Bueno, politxa baino, badoka bere misterio puntu eta holan, baina oso kalidade honekua da eta oso gustora gare. Bideoklipa eta diskua dagoeneko kalian, aurkezpen aitia falta da eta toki aproposatu podozu gainera horretarako, seminarixua. Bai, gainera hemen etxian, seminarixuan, azaroak 20 izango da, eta hor gara gertatzen pixkat zela hain gauza polis bat, eta gonbidapenakin eta. Bai, sorpresak egongo dira. Gare prestau nahi duzu ze berezixa, pixkat gure historiako, gure urte askotako gauza batzuk uztartuz, eta uste ze berezixa ertengo dela. Ados. Eta gero nahiko ginuke baiarari ireki pizkatxo bat, nengo ingurutako horrixetan orkestu, eta hori da gure asmoa zira baten. Ados. Pasaren 20an momentuz dauen lehenengo data, ez da bakarra izango, torriko direlako gehixau, baina, ordura arte etxoin baik, kantutxo bat gaur kantatzeko eta jotzeko preste zauzie, alkoizte izue, zein dan kantua hori be oso bergararra dalako gainea. Bai, mendiputanti da, Urretxindorran berzino bat ingo, aspaldiko kantua da, eta... Bai, klaro, gure azkenean esan duen bezala gure influentziak dira, euskal kulturako influentziak, eta orduan nola ez, Urretxindorrak, ez? Berrarako ezaguna dira, gainera, oso jente jatorra eta asko mondau, euskal musika gaitxik. Eta berzino bat hartu ginen, kantu bat hartu ginen, beraiek toke melankoliko moten dotze holan oso geldua. Eta guk entzutekin joan ian, letria eta entzutekin joan beste modu baten, pixkat gospel puntuakin, alaixaua eta ospakizun bezala hartuta. Orduan indugu hor mix bat eta gure estiloa monaz, eta oso harro gare. Oso harro gare, mendi puntatik. Mendi tontorretik dogunan ikusten gure Euskal Herria arnazaz berritzen. Mendi tontorretik dogunan ikusten gure Euskal Herria. Gu Euskaldunak geranez, pozaren pozez, mendi puntatik. Ikusten ari gera, euskara zabaltzen, mendiko puntatik. Norke eginak
ginakote horren gauza derra, mendi tontor berde, ta geure euskara, norke ginakote horren gauza derra, ta geure euskara. Gu euskaldunak geranez, pozaren pozez, mendi puntatik, ikusten ari gera, euskara zabaltzen, mendiko puntatik. Tontorretik dogunean ikusten